29. ipuina, basauntza eta historia. Iturri batean edaten zegoela basauntza, ikusi zuen uretan bere adarraren geriza. Hasi zen harrotasunez esaten. Nor ni bezain ederrik, nork eduki buruan ni daukadan bezalako apaingarririk, begiratu zen gero oinetara, da ikusi zituenean berna hain, me, argal eta mamigabeak, erori zitzaizkion bihotzeko hegoak. Honela zegoela txit larri, entzun zituen txakur zaunkaka eta burua goraturik dakuz eiztari bat zetorrela txakurren ondoren. Baina nola oina zituen txit harinak, ihes egin zuen erraz, eta sartu zen baso txarakarako otatza eta larretan. Eta eginalak eginda ezin askatu zuen, eta gelditu zen gatibu. Txakurrai jarraitzen zioten bere oinetzatik eta iztariak bere bai txakurrei. Ikusi zenean heriotzako hortzetan esan omen zuen.